Kaixo launok, ongi etorri txorienera, hemen gaur ere beste bi errezeta patri. Eta beste bi Minion, hemen. Eta bi Minion, bai, Minion, bezala etorri gara jantzita, oso tamainan behantzeko gara. Baina Minion eskarik ez da hau. Minion eskarik ez da hau, ez? Dana berdina dira, asexuala dira. Asexualak, neutroak. Neutroa dira. Eta hor gainera daukagu guru. Bai. Gure villanoa. Baina, berak ez dakin ordan hori da okerrena. Baina, bueno, laster bilobak eskatuko dio jartzeko, eta jakiko duen ordan gru. Nere maltxur gogokoena. Antza badauka, Holan, hile geixagokin. Ez da enteratzen, bueno, errezetiak ingoia, zixa. Bai, ez dakizune, Minionak dira olako marrazki bizidun batzuk, horiak dira, eta beti juten dira olako peto urdin batekin. Eta beraien nagusia ero da olako, bueno, buruzoil bat, sudurra oso zorrotza, eta, bueno, horrek gauzak. Bueno, gaur osteguna da, badakizue gaur ekarri dizkizue gula, holan, errezeta piradak. Eta nik gaur ekarri dizudan errezeta honek, bueno, jarraitzaile pila bat, bera egin duenak, Jalina Paulova, ez da, itoloko belitzen ez da nungo da, gero atrako dut, milioia eta piku pertsona jarraitzen ditu, badauka. Arrakasta badauka. Bai, eta ingo duna olako kalabaza krema pikante bat, eta aldamenean eramango du brie eta sagar sandwich bat, lagungarri moduan da. Egia da, bueno, egiteko modua berezia da, eta gero zerbitzatzen du, pure bat ingo du, azkenean pure bat ingo du, eta ogi horrekin egiten du horrelako gurinarekin sandwich bat, brie gaztarekin, da agertzen da, txop, arretza frigituak apurtzen dituzun moduan, da, gero jaten da, eta benetan bideo oso ikusgarria da eta tentagarri egiten dekusiko duzu zer eza den. Kontako zut nola egingo du. Konta jaso. Lehenengo, labeko erretillo batean, kuia zenarioak, tipulatzak, pipermina, eskaia, baratxuria jarriko ditugu eta hau dena espezie ezberdinekin onduko dugu. Jarraian, oliba olio txorta bat, eskai pixka bat eta labera 180 gradutara ordu eta laurden. Egin da dagoenean, kalabazari aragiatara eta zenarioekin, tipulatzekin eta hor barruan dugun osai guztiekin birrinduko dugu koko esnearekin bat. Salda pixka bat bota eta hori berotu aldi bat eta hori izango da krema. Eta gero sandwich egiteko izango da bixarra moztu, gazta erdian jarri, sagar xerra batzuk, gero gurina bi aldeetan, eta plantxan ingo dugu, eta zerbitzatuko ditugu biak, horrela, martorri pixkatekin lagunduta, eta... Oso ondo. Oso. Etxean guk egia esan, horrelako kalabazak ez dauzkagu, gureak etxean dietanak honek kalabazo luzea. Ahondixak, bai. Ahondixak. Gure hortukuek. Bai, hori da. Hone kakauetak ditzen diez? Hori da. Eta, bueno, hau, egia esan, aurkitu nuen atzo, eta, bueno, hau erabiliko dizuet, zeberak horrelako batean iten du errezeta. Bauka kakauete formia. Kakauete erraldoia, baina bauka holan. Bai, orduan hau ingo duna da, boixe. Hemen hauetan ertzen dana, ertzen danengo laban bat, fxaks! Eta, fxaks! Baina efektu espezialekin, egiten dute, fxaks! Erditi moztu, eta gero ingo dizkiot, hasiak endu, eta junkuko zaite pixkanak ikusten nola azenariok aldemanean jarriko dizkio, tipulatxa barruan, piperminak, azkenean krema pikantea da, gero igual koiarra jarri behar. Bai, gero horekarri do gainera, beraz. Bai. Jarrikot. Bueno, tipulatxai buruz da hitz egin dugu, baina tipulatxai buruz ez, da nik bai gainen nire errastarako ekarri dut, tipulatxa, hori frantziako sukaldaritzan oso erabilia, eta da, horako nahasketa bat, bueno, lilazioa da, azkenean tipula eta berakatza bezala, eta izango zen, euren arteko, bueno, tipula eta berakatza gaukitzen basaren delako seme-alaba bat, tipulatxa izango zen, zaporian da aroman, tipula baino lehunagoa, bueno, aberakatza baino lehunagoa, tipula baino apurtxo bat bai finagoa, eta hor, nik errezeta ematen hori, esaten duzuna, frantziako errezetak eta izaten ditu denean, normalean tipulatze izaten da, hor, espaukazue tipulatzik egiten duzue hartu, eta baratxurio berakatz pare bat, eta tipula bat, ero tipula erdi bat erabili, eta azkenian, bueno, emaitza antzekoa da, nik, holan, ez nuke jakingo, eta egia da, bueno... Noiz jarri edo noiz ez? Nik egizazan ez dut erosten. Ez, hori da. Espada, eta ez dut ezagutzen horrela errezeta bat, espezifikoki esaten duena, tipulatza behar du, ez? Bai. Orduan ez dut erabiltzen. Gauzia da, nik ez dutela ezagutzen nola inobesek erosten dauenik, nik igual errezeta baten irakurtzen badot hori daukala, ez? O igual tartar bat eitzen badot, edo hori errezeta frantzesak, normalien izaten die,
Baina supermerkatutan egoten da beti. Beti dago. Beraz, bueno, norbaitxik erosiko erabiliten du jendeak. Jendeak erabiliten du, Orduan, baina ez dakit esate izut. Lehenko gurean zuk esan zinun, hori, geixen erabiltzen duzuna dela, tipula eta berakatza etxian. Eta bian asketa ordan. Ez bada ditute egun ematen, tipula eta berakatza, tipulatzak erosan ditut. Tipulatza. Baina egia da, zuritzeko eta ez zait horren beste guztiatzen, zuritzeko azala finagoa dauka eta kipula zuritza baino lan gehiago ematen dit, eta baratxuria baino lan gehiago ematen dit. Orduan, horretik izutartzen. Bai, erosotasun kontua da, Patri. Ondo, argi, hori, bueno, entxaladak itxeko, gixatuak itxeko, danetarako erabili alda, saltzak bebai ugari eramaten dauenak tipulatxa, eta berez, esaten da bebai, super elikaigai bat dala. Bai? Bai, ze, 1 gramoko dauzka 2,5 gramo proteina, dauzka 17 gramo karbohidrato, 3 zuntz, 0 koipe, azkenean, bueno, barazki, tipulak 0 koipe dauka hori ez dakit apur bat trampadan, eta 75 kaloria. Beraz, bueno, nutrientaldetik bebai nahiko aberatsa da, eta niri deitu ostan hablan atentzia da, alergiendako ona. Bai, ez txarra, ona. Alergi kontu... Bai, sudurreko sintomak eta murrizten ditzu. Bitu, hori be. Daukuna dako zuk, badakotzu lan alergiarik eta ukitza oso? Nik alergia ez dut izan inoz, baina... Bai, hori noski. Bakizu hori gaina ipatu genuen hori ustut behin. Esaten da, horre ikerketak egon ziren, jente Alzheimerra daukanean, ematen diola abestiarren, gaztaroan, bere buruan hiltzatuta geratu zen musika, ez? Zu imaginatu, reggaetoia, zure zahartzaro guztia reggaetoia abesten. Zigor, 97 urtekin ez dakizin da alaba, ez dakizin da semia, baina dale mamazita kontzutakata... Hori ez, ni egongo naiz, seguruenik, ni Mikel Aua Benito lertxun dit, horredia txikitan gehien entzun nituenak, eta hoiekin lokartzen itzen beti gainera, eta gero, hemengo Euskal Roka da entzun honeko makarra naiz, eta oin, nire semeek, eki eta lur daude engantzatuta, zutagarren zutera, baina zutagarren, jaiotze basatia, parkatu, lehen diskatara zutena, eta da nietzako kaineroena, eta hor juten die, eta hartu da, jendeak ikuste gaitu da, kotxe txiki baten, iruenan holan, eta lur holan hasi da. Ordoiaz, iturrietarrak. Musika honan entzuten. Baina reggaetoia, egun baten entzuten badute, haitu, reggaetoia ez mesez. Reggaetoia bakoitzak entzuteko, nahi dauena politxa da, ez jakitxia musika dela ahazten dozun azkenengo gauza eixa, edo beti mantentzen gatzuna. Eta bai, egisa da musikak belaunaldi eitzen daula, nik akordatzen az, oindala, hori urte pila bat, joan nintzela Londresera gurasuek bidaliz hostielakoara ikastera, hori guda baten 15 amasai. Hori esan zizuten, ikastera, baina esan, juerga botatzera. Jurza itxez, dauzi, pake pixa detxian, Ez. Eta hango monitoriek, ukiko zaben, ez dakit nik gaur egun daukaten, 30, 30, eta niak horretzen az, naukala hori MP3-a. Eta joaten nintzen olako musika entzuten, baina, karo, musika nire gurasuek entzuten zabien, azkenean nire etxean entzuten zana zan, eta akordatzen az, monitore batek esan zutela, baina, zuk, segatxik ezagutzen duzu musika hori? Nire gurasuek entzuten zabielako. Azkenean, hortik, eta zure gumiek, zutagar, azkenean, etxien edo kotxien entzuten dozulako, da horrek itxen dagoelako gai belarrixa. Hombre, gure kotxean, azkenean, normala da, oin, adin batean, gurekin datozen bitartean, gure gurasoek entzuten duten musika entzuko dute, eta gero, hor, zoritxarrez ero zorienez, lagunekin jungo dira, lagunekin entzungo duten musika bat ero beste, eta hori entzungo dute, orduan, hor ezin dugu. Baina bintzat, oinarri hon bat eman diesa egun guk, eta haber geratzen zaien pixkat. Hori azkenean gusto kontua da. Eta hori. Tipulatxak barruan, pipermin, pikantea. Bat? Eta bigarrena hemen, azenarioak zurituta barruan. Eta gero izango da bakarrik, berakatza beba ingo dodana da, punta moztu hemen, eta gero izango hori. Sakatzea horrelako bideoetan horren beste gustatzen da egiten den akzio hori ingo dugu. Nik hori beha inbiet. Bai, baina, eta ogia beha badaukazu. Bai, gaur antzerako parezido gabiz. Ondo. Eta asiak endo ingo izkiot, ze badakizu asia direla hemen, min gehien, pikante gehien ematen direna, bate honbat geratuko da, azkenean gogoratu, gaurko dela horrelako krema pikantea. Eta hemen izango da, lehen esan dizuena. Hemen, puntan, kenduko diot, pixkat,
hau biztan utziko ditut, hau kanpora. Bai, eta mutila, ineskai, senarrek gustatzen bagatzuelan granua kendu, txak. Honek efektu berdina dauka, berakatzakin bain leike, da hola. Hori, nire bikotea gustatzen, oin ja, bueno, baina bizkarrean bat emota, eta ze afizioa. Bueno, hau zerekin onduko dugu. Kurkuma pixka bat, Danian, koiarakada bat gutxi gora era, denari botako dugu. Gero, kumino hautza, beste koiarakada bat. Hemen, beti esaten duguna, gustoko espeziak. Junaltzen, oregano pixkat daukazuela, ez dakit, eskaia pixkat ero nahi duz, eskaia gero freskoa botako diot, baina zuek ikusi nahi duzena. Eta piperrautza, gozoa ero pikantea, nik bian astu ditut. Orduan dago, hemen bien nasketa bat. Beraz, pipermina eta gainera piperrautz pikantea. Eta piperrautz, pikantea ez daukazko, pixka bota dio, gozoa da gehien bat, Bueno. Hau, gero, hemen, eskai adar batzuk freskoak. Bai. Eta oliba olio txorrota da, on bat eta gatza, astu gabe. Osondo. Eta listo, hau gero, labera esan dakoa. Ordu, berak errezetan jartzen du, 45 minutu egon da 30 Ez da egiten. Denbora gehiago behar du, eta bigun ez da geratzen. Eta gaur daukau hementie, nik ikustot, pelikula baten agertutako elikagai bat. Zein? Durne zuri eta 7 ipotxen zagarra. Bitxo da zagar politxa, eta perfektu, berri gaztan inguruan inbinaen berro, baina ikusi eta zagarra da esan dut. Ba, ekologikoa da. Jo, politxa da. Bai. Hortukoa? Zure... Ez, erosita ekologikoa, baina ez da nire hortukoa. Gurean, aurten danak kokuakin, guk errege zagarra dauzkagu pila bat, eta aurten danak kokuakin. Intxaurrak eta desastre aurten izan da, zagarrak desastre, kiwiak txingorra botazizkigun, aurten amari fruta erostea tokatzen zaio. Bueno. Benetan, Olako politxa izaten bada, zigur, zapore aldetik bebai, ondo egongo dela, ekologikoa izan da. Bueno, bri gazta, hementxe erabili izan dugu txorien behin baino geixautan, eta bri gazta da Ile-de-Franceko, Paris ekialdean, itxendan gazta oso tipiko bat. Brie, idazten da, bri, pronunziatzen da, eta azkenian, bitxu dauka holan, ikusten duzuen bezala, holan azala txurixa, eta barrukua gero da oso krematxua. Orduan, zein esartu dago, Patriko, azlabean? Zuklen. Orduan, bitxu, inja dao. Ze kasualidadia, baina, segi, Patri, parkatu, moztu izaitu. Ez, amin hauen, gazta honena, azkenian, ezaugarri hau ditxun, beste gazta batzuk bai, izeten dira ezagunak jendeak bri gazta izagotza, honei ematen dan danai. Baina badauka jatorrizko izendapenak, eta gainera bri aldian hor dauzkie bik. Bata, mokseko bri gazta, eta beste da melungo bri gazta. Beraz, bidez berdin dauz, hau nungo da? Enuke jakingo. Ez. Esaten, ez dute, ez horren beretza ez dut iker. Sentitzen du. Igual bri gazta holan orokorra, ez? Bai, bri gazta. Hori da. Bai, gazta. Onartzen dugu, bai, Bai, espero dut, ez dute horren besterako jakiman nuke hortaz itzin sakonki sartu behar zinela, ikartuko nuen. Ez da pasatzen, ez. Beti itzen da esne gordinakin, eta hori, goxua, kermatxua, onena. Bikain. Bale, oin hau robotean sartuko du. Bale, lehen utzi dut hemen. Oso, no? Hau konektatuko dugu. Bri gazta, ez dakite gaur ekarri duzun nolan zehoz erateko edo jango dugu nolan, edaluntzi bat, urekin edo. Ze ba? Ze zapore azidoekin kombinatzen dago oso ondo ardoakin, sagardoakin bebai, pila bat. Sagarrakin? Txampainakin. Berez, errezeta honetan, honek zeraman salbia ostoekin, betegarria, baina ez dut inun aurkitu salbia freskoa. Nahi nuen salbia freskoa aurkitu. Baina beti izaten duguna, errezetak moldatu berria daukagun osaietara eta espauzkago, besteekin. Bai, bestiekin. Gainera, salbia bada gauza bat, sasoien eta hartu biozuela, eta supermerkatutan, eta supermerkatu oso handixetan aurkitzeko saia, fruta denetan eta bai. Nik noiz baitxa aurkitzu dut, hau, Bilboko lora sokan, zapatutan, eta holako, lorate gixetan, geixen bat. Hemen berezia da nola egiten duen, ataratzen du horrelako, izoskiak ataratzeko gailu batekin, haragia kalabazari. Hain bero egon da gero, ostendanien bebai, azala, kentzekako lan,
oso errex. Kontua da oso bero dagoela, benetan bero dagoela, jarrituko dut baratxuriakina arestutzen, hau ere berua dago ba, hauen la letxe. Eskularruen bat nahi? Ez, jo nahi duena dau, ara itorre ikusi ben. Hau da, nola sankarra nuena esan duzuna potri? Bai, bueno. Adibide horrekin ez dakit jendia gustoko jatia, baina. Ez que kontu da erretzen nahi nahi benetan. Bueno, muti, lasai. Bai. Ez dagotzu beste pausorik aurreratzeko. Irriparrez, mai. Etxaitxe erre. Ez. Bai, baki zerri moduan. Jengibrea zuritzen jungo naz, Patri. Behitu, ideia ona. Baki zerri moduan. Jengibrea behar dugu freskoa. Bai, gainera gaur daukagun egun hotzakin, hori segitxuen ustuko jatzen. Bai. Esperot. Ez gertatzea brikorearekin moduan atzo, geratu zala hemen aize goa gaudet. Erdi gogor. Bueno, jarritzen dut. Jengibrea freskoak gero botako dio nik, olako pirrestada bat, eta honek emango dio baita, ikutu pikantea. Ezautzen ez duzuentzako, jengibreak onan freskoan, baduka pikante puntu bat, kolonia horako usai fresko eta zoragarria baita, eta, bueno, noizean behin erabiltzeko, eta erosten baduzu, behin baino gehiagotan esan dizuguna. Negurako eta online infusio moduen hartzeko, estarrirako eta oso gomendagarria. Oso goxua eta neurrixekin kontuz, ze batzuk ikusiko zue, saltzaituzte olako erretilotxo batzutan, granelian bezaltzaituzte, baina satixak izaten nahiko ondixak, orduan jendiak normalien botatzen dugu geixegi. Eta jengibreakin bebai neurrixekin kontuz ibilizari ze olako satixo txikitxo batek emoten dugu kristoneko zaporia, eta geixak botatzen botza zue, igarriko zue, eta pasatzen basari... Ura, saporiak guztiz aldatuko da, beraz kontuz. Infusioa ez da berdina hartu, urak irekin da hor jengibre xerra batzu bota, horrekin ja egin iten du, baina ukiten bauzu irakiten 5 minutu, berotu iten du. Eraten duzu ur hori gero, eta ur hori esatu duzu, holan, berotu, barrutik berotu iten zaituen ur horietako bada, Bai. Hordan hau, eta berrindiko dut. Oso ondo. Eta, gaur dauzkau, ostegun biralak, eta azken aldixan, badau beste tendentzia bat, sare sozialetan, bilatzen da biena apur bat keskagarrixa. Olako mugimendu bat hasi da zabaltzen, Girls Dinner izenakin. Hau da, nesken afaria. Zuk, hola esaten botzut, nondik nora doiala esango ziren. Itxura honik ez dauka. Ez dakit, eta zer, hola, afaria zer, nondik, janariarekin lotu? Janariakin erlazionatuta dau, eta azkenean badago olako traola bat edo hashtag bat, Girls Dinner deitzen dana, 524 milioi pertsonek enjauena, jarraitzen dauena, berez bada jendia 524 milioi. Eta zertaz da? Bada, bideo honetan, agertzen da, ordu artean hartzen duzun honek mokadutxuak, bez, jogur bat, edo fruta puxketa bat, edo lan, kosina hau espiosuna, gauza askarrak, eta hori ez den da jendia esaten, hori, afari askarrak eitzeko, afari askarrak ordezkatzeko. Eta jartzen daue... Eta zerati izaten, nesken kontu izan da? Bai, jartzen daue, holan, atzetik musika bat, Girls Dinner, eta holan, esateko, askotan, kantzauta zauzenien da, etxeraltzen zarien da, jogur bat afaldu da, holako gauzak afaldu. Eta azkenian, hori bultzatzen bada, hori neskekin erlazionatuta egotia, hasieratik ja txartu dau. Ez ondo iruditzen, hori oso. Ze bakizun hundi datorren, neskak beti egon bidiela, hori, argaltxo, eta hori isajan barik, eta horrekin erlazionatuta dau. Eta gero, hori, asko edatzen dabil. Eta zuk esan duzu, zeman milioi jarraitzea. 524 milioi. Orduan, mezu horrek die oso kaltegarrixak, sare sozialetan, dau, jente oso zentzuduna, adineko jendia. Eta kontrako ere. Bai, da oso gaztia, da hori, ez dakit, 15, 20 urte bitarteko neskatiak eta gaztiak hori ikusitxa. Petzatzen dutela hori dela egokiero hori mardana, eta... Baina hori igartzen da, nik hori komentadot lagunekin eta lehen joaten zinen ez dakit gimnasiora, eta egoten zan jendia, ez dakit, sudadinekua. Ontxe, geroz eta gehiago, ja, hasi die hori, baimen batekin joeten die, eta 16-15 urtekin joeten die. Eta neskatila asko, mutila bai, eske ipurdi xain bio dau, eske ez dakizea, eske... Bai, gainera kontu estetikoa. Bai, kontu estetikoa guztiz. Eta nelagun batek, denizen lagun batek euska 2 alaba, 15 urtekuak, bere laneko batek, eta hori, holako konversazioak eta daukiela,
Ba, holan, jo, eske, ba, igual bere amai. Ai, eske ama, inbiozu ez dakiz, ze ariketa, ze ipurtixa daukotzu ez dakiz, niri 15 urtekin, alde batetik eskaten okurriruko olako komentarixorik, olako iruzkinik, enauen jakingo ze janbidan, ze ariketa inbidan, ez notzan sekula olako gauzarik esango nire amai, baina geroz eta ohikoa da, ba, olako gauzak gaztiek eta jakitxia, orduan, hori ez dakit ona... Guk, adin hortan bakarrik pentsatzen genuen jatean egin duen. Eta gimnasionik ezagutu, ja, pixkat kirola hasi naizenean, pixkat erdi profesionala behiten, ba, komplementu bat moduan. Osea, egiten nuen dituen ariketa korrikarako lagungarri moduan indar hartzeko hanketan da hori, baina gaur egun nire lagunak eta kuadriakoen seme alabak, ba hori daukate hori, 16, 17, 18 urte, eta piloa gimnasiora, baina hori, dana estetikoa, batidoa eran, eta ez dakit zer, eta ba, ez dakit nolako besoak, eta izatera, eta ez dakit nolako ipurdila, ero dana lako. Ba, eskenean presio estetiko, ba, piloa dagoela. Eta, bueno, ba, horregatik, mugimendu hori Girls Dinnerrena, bai. Baitu, Girls Dinnerrena, neskeen afaria, eta mutien afaria, eta danon afaria izan bida, ba, programa honetan ikusten duzuen errezetak. Azkenean, bada holan gauza bat erreixa aldosuna egin, edo errezeta errezak, ba, biralak eta ikuste ditugunak interneten, jo, batzuk oso erreixa die, kosinatzen dozu, gainan nutriente pila bat dauzkie, eta osuak die, baina esatzu, bultzatzea pertsona bat, anana bat afaltzera, edo jogur natural bat afaltzera, edo lan urdai azpiko zati bat gazta batekin, ba, hor lana, bueno, hor eta gero inoz aipatu duguna, hemen edari energetikoen kontu hori beniri ematen di beldur bat, ikusten ditut, gazte pila bat, horrelako latakin, litro erdiko latak, osagaietan azukrea eta ina pila bat agertzen direla daukatenak, orduan, ni horrek ez zait, zer pentsatu ematen dit, eta horretan, bueno, hor badago, hitz egiten ari dira, horre pixkat arautu, ero gaztei ez utzi olako edariak hartzen ero. Bueno, ni hemen, azala egia da oso fina daukate, eta kozinatu inda, eta lengunean esan genduen. Kalabazan, azala ere jan egiten da. Orduan, honek denbora gehiago indu eta fina danez, hau, azala jateko pusketa matorra junda, baina lasai, hau birrindu ingo dugu ondo, eta gero, olako krema bilakatuko dugu, eta ez da nabarituko hor azal zatirik. Hori da. Hori botako diona, aparkatu Patri, koko olioa, txorrota da hon bat. Koko esnea. Bueno, olioa, koko esnea, aparkatu. Koko esnea, errazo guztia, Patri. Honi, koko esnea txorrota da hon bat. Eta gero, salda, botako diot, pixkat jolasten jongo naiz, nahi dudan lodiera eman arte. Oso, no? Txak, eta salda pixka bat. Oso ondo. Bueno, itxura hona eta kalabazabe bai, holan zuritzia da esposuna ibili, labera sartu baino lehen, zuritxu, azala kendu, da listo. Ikusi nahi nolako beste bideo viral bat horreitakua, sare sozialetako eta sartzen zabien mikrowin laban, 5 minutu edo, hau, kalabaza, eta gero itxen zaben patatak zuritzeko gaiu horrekin. Bai. Honekin, ontxe. Betikoa, honekin? Horrekin. Eta honekin itxen zabien. Gero, bigun, antza bigun ataratzen zarako. Ez dakite gitxa izango da, baina biditxo horretan agertzen zan behintzat, hori, funtzionatzen zauela. Nik normalian, hori, labanakin itxen dut, baina kontu zibilibida kalabazan azalakin, ze batzuk gogorrak die da noiz baitxinik beldura pasadot nire atzamarren gatik. Bai. Kalabaza, bueno, gaina ni goratzen naiz, lehen, nik azten itzenean laro eta piku garren urtean, euban iten zan, azoka bat jaietan, eubako nire hausoko jaietan iten zan, azoka gastronomik, nola da, baserritar azoka bat, eta hor, egoten zan, hori kalabazak ekartzen ziren, irailean izaten zan, eta kalabaza berzeinek haundien ekarrita. Zan horre borobilak, haundia gero, ez da hitz... Horrek egun karitxetan da ikusten danak, ez dakin horreko baserritarrak... Egun da piku kiloko kalabaza... Hori, egun eitzen zan? Eitzen zan, ekartzen ziren... Errikoe bakarrik edo euskal errikoe? Ingurukoa, inguruko baserritarra ziren. Eta egia da, egun da, ez da, laro eta pikuko kalabazak eta bai, eta nik ikusten jo nola ekartzen zuten, haien azala zan, bueno, benetan hori egosten, lodixa, oza, proportzioan juten zen azkenian, eta horrek ere pixupia ematen ziren. Baina holakoak ikusten genituen, eta ni hori etorri zen, arena enuke jango ni espa. Ze, arena benetan lodia izan behar. Bueno, hemen. Zelan dau? Soso? Pikante! Ai, ama! Pikante izan du, pixikate. Bai, a ber. Bai. Oin gatza botatzet, gatza hartuko zu, Patri hor.
utzi nazten pixka bat eta ontsa emango zuk. Beste buelta bat emango diot. Eske pikantia entzuta dutenean. Bai, honek ez dizu faiatuko, Patricia Viteli. Hau, gustora jango duzun errezeta bat izango da. Egia da, eskerrak koko esnea bota digula pixkat, bai. Eta koko esneak lehundu egin dio. Baina... eske bi pipermin sartu dutzaso. Bi. Gero piperauza gozoa. Piperauza mina, pixka bat. Osa hori, piperauza mina. Jengibrea. Orduan, bai, badauka bere inderra. Onbestaldera. Eta... Listo. Patri. Hori dana ez da jango, apurtxo bat. Proba, bakarrik probatzeko. A ber, zuretzako agian, zure pipermin maila, hau baino nahiko altua da. Igertzen da gehiago, irentzen dozunean, eta hau bukaeran, hasieran ez da emoten, pikantia da. Gero bai, ez? Jengibria da, bai. Jengibrean, batez ere jengibriana. Ala ere horrek, berdeak garritu dana, horrek nahiko mina dira benetan, Bueno, hau alde batetik utziko dugu, gero katilu batean jarriko dugu. Inguna, txo, betxo. Lekutxo bat. Oazen, lekutxoak egiten, hau horrela hobeto, hau barrura berriro. Eta hain jungo naiz hori, sandwich bat egiten. Sartai bat atarako dugu, eta hemen horrelako sandwich bat ingo eta berezitasuna izango da brie, eta gero sagarran nasketa izango duela barruan. Hori gustatzen gat, Bai ez? Holan bez, pasauen eramango barazki herrien kremia, kasta eta sagarran ogitartekoa, bikaina. Beti ondo. Oso ona. Bueno, hau pixka jaso. Bai. Eta ogia mosten jungora. Eta saldazetako zan? Zein? Salda bota diotorri pixka bat. Bota otzaz. Bai, nahi nuen ikusi, segun zenbate jarri dut, begiz jarri dut, Hau da, eskatzen dizuna. Nolako lodiera zeukan, gehiago bota, ero gutxiago. Orduan, krematxo, ero biguna honai baduzue, salda gehiago, ero gutxiago bota aldiozue. Eta horri gero ingo diona, agian ingo duena da pixkat, aletxo batzu dauzka hor piperminan eta ingo du, gero birrindu ingo du eta txinoti pasako du. Eta utziko du, benetan krematxo, holan, utziko du, hoi mailako errezeta bat bezala. Oso ondo. Vale. Ontxe, sandwichak, ogitartekoa. Ogitartekoa, baina ingo dut, holan, normela, hartuko du, ogi, berak iten du olako ogi borobil bat hartzen du. Bai. Eta horrela, tak. Itxura goxua. Ez dakit notizitan da ikusi zinun urrian Indonesia, urte osoan zer izan die, Indonesian zute pila bat egon diela. Ez, eta? Bai, zutiak egon die, urte osoan zer, azkenean, badau hor, garai lehor bat, izan da martxotik apirilera, martxotik barkatu urrira, hor gure udan bitartian, eta palma olioko hor zelaixak eta ibiltzen dienak oso lehorrak geratzen die, da hor zutiak sortzen die. Eta zute horrek itxendotza eragin, azkenean aldameneko herrialdiei, Malaseri eta Singapurrei. Orduan, aixe kalitatea, da guztiz txarra, eta Malasiako gobernuak, ikastolei adibidez, debekatu dotzie kanpoko irterak itxia. Bai, hori, kanpora itetea. Eta holan jarraitzen badau txartu joten, baina edo ikastolak itxi. Bere, gauza serio da. Kalean ez ibiltzea gehiago... Bai, ez dakit kalean da arautu dauen zehose, baina umientzako behintzat... Baina horrengo pausua, seguruenik izango da... Helduentzako, pentsatu zehose erabakiko dauela, baina... Zuk imaginau, ondoko herrialdean gauza da gainera dela? Gertatzen den zer eta norberai eragiten diola, ez? Hori da. Hor, Islandiako sumendia izan zen, da Europan eragin handia izan zuen, da egazkinak eta gelditu zituzten, eta... Azkenean, Indonesiako kasuan gainera, Borneon gertatzen den hori palma, olioko, zutiak eta dielata, hori azkenean, elikaduran erabiltzen da olio bat da, eta horregatxik bultzatu biditu gehiago eredu jasangarriak, hori ez, nekazaritzan. Bai, hor azkenean dana betikoa, monokultiboak eta ez dira egokiak munduko inungo aldetan. Hori da. Bueno, hemen sagarra, eta azkenean gazta eta sagarra kombinazioa ez da berria, ez kada biltzgu eserra asmatzen, eta izango da, pixka bat gainetik jarriko dizkio, sagarra bebai, sandwicha itxiko du, geurina emango dio bi aldetan, eta sartaian egitea besterik ez da, eta gero asmoa da hori, pure horretan, krema horretan, bustitzea, sandwicha horrela, eta
horrela agertzen da bera jaten, nik saltzen dizut erositako presioan. Patrik, hori da, nik Juan Sanurtean egin nauena tomate kremia eta gero gazte sandwichekin kontzeptu hori da. Beitu. Zuri kopiatu zizun, berak ez du esaten, ziur baiet. baina ikusi zuela holako telebista arraro bat, hizkuntza arraro baten hitz egiten zutela, eta ikusi zuela, eta ideia hortik edo hartu zuela. Gastronomian hizkuntza internazionala danez, hor hartu zuen. Zerrezta bat oso tradizionala estatu batuetan, eta honek, bitu beste moldaketa bat emango zotzan, hau bai, testura aldetik, azkenean, testuria itxen badugu, lodixaua, ez? Aldo bai pate bat bezala jarri, hori tartian. Saltzan baino, ez? Hori plantxan pasatu baino lan. Bezalan dagoen zagara hau poli-politxasana? Bai, jateko ere zaporea baduka, Batzuk egia da ikusten dituzula hor zoragarriak, eta ero... Geruztako zaporea. Zaporea denik, ez dago ezer. Oso guztua. Borain, gurina. Hau bakizue, gurina mango dio ben pli-pla-pla, eta jungo gara sartaian egiten, eta gero izango da, hori, bakarrik azkeneko momentuan, ontxe momentu baten ingo gana da, iragazi, horre gana, iragazi ingo dugu saltza, eta horrela, hau hemen, eta bestaldea beti iten da holan, lehenko jarrimen alde bat, eta gero bestiai, ematen dio gurina, beldur gabe, eta horrelako urteetetxe festan bat daukazu, eta gurasuei, hau batez ere gehiago gustatzen zaie gurasuei. Umiei, gehiago lan urdai espikota gazta. Zagarran aztien, orde zaukiko bat zauen iguale... Baina, Patri, urdai espikota gaztana jartzen badutuzu sartaian egin da, hori bai dala. Orduan, besteak, beti sobratu iten dela baten bat, baina jartzen baduzu urdai espikota gazta, plantxan egin da, umeek ez badute gaten, atzetik etorriko dira gurasoak, eta harraparri pasar. Txemotza zuen zulo bat, eta ja, arrautza frekillo batekin, ja. Bikinia da, danian urdai espikota gaztakin, eta arrautzakin, ez dakoan izan bat lan bere zisa, igual ez, Bikinia izango zen, ez? Misto arrautzarekin. Prest daukat hau, eta orduan izango zana, esan dizuena. Egin da esan pixka finxoa. Hau birrinduko dugu. Pure bat azkenian da, ez? Bai, krema da. Kalabaza pure bat, baina... Bai, baina hori, pixkat, esan dezagun, pure eta kreman artean, esate dute bat krematxoa dela, hor definizioa dago, bat lodiagoa eta bestea finagoa dela. Barazki kremia, koiarakin jaten dozuna lehengo plater bezala, ez azkenian horrein kontzeptu bada, baina... Guk hemen sartuko dien ezberdintasuna da, koko esnea dara horrek ematen diolako ikutu berezi bat, eta gero, pikantearen kontu hori eta hori. Utzi guizu, hau, behitu, horrela. Ointxe, harrapatuko da, harrapatzen duen. Entzute oso hain ez du harrapatu. Ointxe, harrapatu. Hori, entzute aldaketa hori nahori duzue. Hori da, harrapatu duela eta ja, hemendik ari zaigu gure nektar zoragarria berortzen. Utzi da zue, hemen, salata pixkatekin. Hau ondo birrintzen, eta hoiei buelta pare bat eman, eta ero zerbitzatu eta jan. Hemen bat, purea dagoeneko birrinduta eta iragazita, eta, honi bakarri falta zeio, martorri pixka bat gainetik, xetuta. Hori da, hori itxura. Eta, berak egiten duen moduan, zelako pulsua daukadan. Politxa, Koko esne pixka bat. Politxa atara da. Hemen daukazue, gure kalabaza, krema, pikantea omina, brie eta zagar, sandwicharekin. Hori da. Ingo... Crash bat moztuko du. Bat bixon artean. Bai. Eta hemen bustingo du, bera bustitzen du moden, Baina ertzen da holan esaten. Gero, dazatu eta gero. Itxu gainera hor, zago krematxu. Ze ona. Hau lan bakarrik, Nik lehenongo bakarrik. Jario korreko! Hau da, nola, daio la. Hau imar da holan. Hala, hau, ba. Oso goxua. Oso. Baitu, nik gaur, aman komunien daukat zure errestakin. Bai. Ogia, tipulatxa, Bai. gazta, gurina, eta perrexia ez. Horrek, ze uste oso inutela? Zazar, zoragarria. Ados.
Bueno, esan dakua, osagai asko aman komunian, Bai? meno gisa, gazta, ez da beri gazta, mozzarella gazta da, baina, bueno, gurina berakatza eta hortik joengo da gauzia, nik bai ogitarteko bat eingot, bueno, ogitarteko bat baino, da berakatz ogia. Vale. Hau, taberna batzutan eta italierretan eta egoten dana asko, baina, bueno... Sarrera moduan ero zerbitzatzen dute hori, ero lan eskaintzan. Baina, ogitarteko bezala bai, jaik, Bai. Bada gauzat potentia, kontako zuzela nengoten. Venga, bota. Lehenengo berakatza eta tipulatxa oliba olioakin igurtzingo eta ordu baten R180 gradutara aluminiozko paperean bilduta. Hori utziko osten eta gero gopor baten laberatutako osagaiak ondo txikituko ditugu gurinakin, misoakin eta kaienakin eta nahasi. Ogia zabaldu eta krema horrekin igurtziko 15 minutuan labian gaztakin. Eta gero kurruskari dauenean estiakin zerbizatuko dugu. Tartian bebai, perrexia botako zau, eta, bueno, itxura ona. Eta bai. Apurtxo bat aurreratu dut, ze, karo, ordu bat egon bida. Orduan, ideia da, tipulatxak eta berakatzak, hori, oliba oliotan ondo guztitzia, aluminiozko paperean biltzia, eta ordu baten egongo die, holaxe, eta telebistako magia. Ondo, konfitatuta barruti bigun, eta... Bueno, azkenean honekin pateantzeko bat inbat duzu, ez? Bai, hori da. Igurtztekoa. Da, bitxu. Ez gau ez da txikitzerik bez, hori, desegin iten da, eskuetan desegiten da. Bai, tipulatxakin bebai, berdin. Hau, gero gu janingo du, ero estratosferara bialdu behar dugu baita? Zetako, bitxu. Ataratzen da dana. Hori bai dala hori, akne grano zoragarri bat. Bueno, estratosferara, zeba, zagatik. Hor badao, holako youtuber famatu bat, Tom Scott izenekoa, eta honek Britainiar honek hartu zuen, egin zuen horrelako berakatzogi bat, eta jarri zuen horrelako globo aerostatiko batean, eta globo aerostatiko hauek hartzen dute, itxasmaiatik 1 kilometrorainoko altuera hartzen dute, eta hor barruan jarri zuen, eta bialdu zuena da gora, eta ero bueltan jan egin zuen. Nola izan zen, bueno, holan esan da, errezaldera da, hartu, jarri zuen, gero GoPro batekin, kamera txiki batekin, dana grabatzen jarri zuen, igozan altura, eta, karo, globo hauek presioarekin, alturan, gero zeiten dira, lehertu. Pum! GPS bat zeukan, baina, jauzi izan, baina hori bilduta zeon kutsa batean, han izostu izan, eta 6 gradu 0 azpitik hartu zituen, angora, noski, eta ez, gero jaso zuten, eta janin zuen. Zerbait arraroa esatu zuen, berdina zuela, holan, zapore arrarorik nabaritu ez da, hau, esaten duten hemen Euskalde kostaldean daukagun itxaspeko ardo hori bezalakoa, esaten da, nabaritzen dala, horre itxasoaren presioa, eta ardoari eragin iten diona. Hau, azkenean, segundu gutxi, minutu gutxi batzuk egon zala gongoz goian. Oizan zain broma itxiarren edo, holan... Bai, a ber, jarraitzaileak eta zuri, jentiak ikusteko zer egin duzun. Horrela, badago, edari lehen esan ditudan marka edari hauek, nola da, energetiko hauek? Marka batek, olako batek, egin zuen gizaki batek, pertsona batek, inungo makinari gabe, ezer gabe, velozitate handien hartu duena, 1100 kilometro orduko da, 1100 da piku hartu zituen. Eta izan zen, olako globo batean, ara gore igozan, olako espazio jantzi berezi batekin, da eroan goitik salto egin zuen, da 1000 eta piku kilometro. Eta argiadura, soinuaren abiadura apurtu egin zuela, eta hori 1100 da piku uste dela. Eta, bueno, hori salto librean ero esan dezagun, da ero olako paraxuta batekin, jetxi izan. Eta, bueno, ezetako, egun horretan nik uste telebista pila batetan eman zutela, eta tipo neba berdina. Zerbait berezia, ez berdina, ez? Hori da, publizidade kontua. Hementxe, tipulatxa eta berakatza atara dutena erredoguna onda eta ditxu bere aragisak, eta hementxe, gurinakin, perrexiakin, kaiena piperrekin, eta holan, apurtxo bat, original edo izateko, badauko hemen misoa da, fermentatutako sojasko asixekin, eniako lan pastatxo bat. Orduan, hau bai, barrura, honek ematen dutza, oso ikutu, gazixa, azteko, bizia, ez dakit, ona, eta gainera gaztakin joen da, ikusten duzue holan, krematxu bat alatzen dara, eta ogixa da, hau, txapata, antzerakoa txapata edo kristalesko ogia deitzen dana, hau da, izaten dana fina, eta hau, gaztaz beteta joango da, laban. Hori da. Eta gero, egia da, bideo ikusten duzu, eta gero, gaztare geruza gainean jartzen digunean,
Da, oso tipikoa bideo hauetan, behin labetik txigortuta atarata gero, hori gainetik pasata. Ez dakit ingo daue, baina... Bueno, baina itxura horrek danaketan beti itzen da berdin hartu, eta hau kurruskari dago, beti nola dago, kruz. Hauran, tostada eran, bokaio eran, beda, holan ogitarteko... Bai, gozaltzeko, bueno, potentia dago, ala ere... Gozaltzeko, bai, eta gero estixakin zerbitzatzen da. Azkenean, hemen nahi badozue bai, nik mozzarella gazta aukeratu doze, bidixokua esan, baina holan otutzen jat, bai, zehoserakin, gazta... Behi gazta bat, behi gaztak eta hobeto urtutzen dute, beste ardianak baino hobeto, urdinak baita, baina hori ardianak baino hobeto urtzen duten gaztak izaten dira. Orduan, bueno, horrelako hemen baduzkegu, behi gazta gozo askoak, horrelako batekin ere, pizkat birrinduta, ondo geratuko zen. Hori da, orduan, ondo igurtzeko gurin espeziatu hau einoguna. Hori holan, be. Holan, bai. Hau behitu. Gaina, gurina egon bida, bueno, gela temperaturan, neguan ikusten badozue programa hau ETV nahieran edo hotza baldin badau, ba hori, igual... Bueno, etxeko barruko temperaturan. Kalefazin onduan jarri. Hori da. Eta hor egongo da, temperatura perfektua. Ni hotel batean lanean egon nintzen, eta gaina bakeira bereten zegoen, orbanan egun batean 19 gradu 0 azpitik izan genituen. 19 gradu 0 azpitik izan genituen egun horretan, da ni egoatzen atean itzela elurretara eta arpeia, baina min iten zuen arek. Bueno, hori eskiatzen. Eta han guk sandwichak eta asko ataratzen zituen hotelean, gero aukera zegoen, baskariak ezien ematen, baina eguerditan bai zegoen aukera, erogelara emateko sandwichak eta eta plantxan ondoan egiten genuen olako gopor txiki bat gurinarekin. Eta gurin hori beti goten zen, sukaldeko beraekin ez urtuta, baina bai erdi brotxa bat izaten gendun, eta sandwicha eskatzen zutenean, pros, busti horrekin, igurtzi ondo, eta plantxan egiten gendun, eta venga. Eta esan, eguerditan, hoteletan olako lekuetan, bakarrik gozariak eta afariak ematen dira. Eta sandwichak ogitartekoak eta, pila. Bueno, laba? Topera. Eta goitik. Goitik, hori grilla edana segitxuan urtzeko, 5-6 minututan 200 gradutara. Kruz dagoenean. Hori, bueno, kruz ez dago, baina urtuta dagoenean horan ondo, horatarako. Bene, zenba gazta. Betillak ere erreko zaizkizu, Patri, kontuz. Bene, ez dakin ere betilla, baina zuri hau zapaia. Ala! Iten dau? Ez da goiten. Oien da? Oien nola iten den barrako aurreko? Horre efektu espeziala jarri da. Ez, iten da bela. Bueno, ba? Patri, herrein behar gara. Bana? Hau, errukula pixkatekin hemen gainean, estia eta errukula eta... Bai, behitu, errukulakin ondo joengo zen, pikante apurtxo batekin holan jarriz hori itxasutak garatu da. Eta hola esti apurtxo bat jarriko zau. Bai. Gozo aldera ingo gaur. Hau kendingo dizute bendi, askotan tentazio egiten dugu zuketanik, eta ebatzen ditugu hauek gero, ezer gabe. Eta gure programan tramparik ez dago. Bero dagoena, bero goten da. Bero dagoena, erreiten dago. Eta hau da, gure tipulatx eta berakatz ogia gaztarekin. Hola, Anaki moztuko du, ez? Ogia, moztuko du ogia. Ogia? Bai, ogia, bai. Gauzak argitu emarria, zela, dudak izaten ditu lantaldean, eta moztu esaten badu batzutan, eta kamarak... A ber, moztuko zut hementxe zatixo bat zuretzako. Eskerrik asko. Beza niretzako. Eta, bueno, kastartien hor. Bai. Barrura. Eona. Eta ze bilboa. Kaixo lastana, berakatza janda. Enea. Hori agina garbitxuren etxera joan baino lehen. Eta hori, eta bixer gauz, barikua, azteko azkenengo eguna. Beste biharrez eta kontu pila bat, eta Patri eta biok. Minion jantzita ez gara etorriko, baina ez gara asko behaziko. Agur! Agur.